Sare Euskarazko kultura digitalaren jardunaldia eginda Baionan Lapurdiko eta Gipuzkoako 250 ikaslerekin. Tailer praktikoak eta hitzaldiak euskarazko ikaten eta kultura digitalaren erreferentziazko plaza bilakatu den egitasmo honetan. Arratsaldeon ikusentzuleo gaurko saioa Biarritzetik agurtzen dugu. Teknologia berriei buruzko jardunaldia aipatzeaz gain, Champain Euskaldean aurkitu duten liburu berezi bat ere aipagai izango dugu gaurko saioan. Ongi etorri iparraldearen orenera! Baionako Zup auzoan gertakari larria iraganda astearte honetan. Arratsaleko 1 aldera gizon bat Zupeko eraikineko 11. pisutik erori da. Sokorriak lekura iritsi direlarik gizona hilik aurkitu dute. Poliziak ikerketa bat abiatu du gizonezkoak bere burua beste egin duen edo krimen bat izan denez argitzeko. 11. pisu horretako etxebizitzan zeuden beste 2 pertsonak atxilotu ditu poliziak gertatutakoarekin lotura duten edo ez ikertzeko. Sare Euskarazko kultura digitalaren jardunaldia eginda Baionan, Euskarazko ikateen eta kultura digitalaren erreferentziazko plaza bat. Gaztedia, bestea dira teknologia berriak, eta hirugarrena euskara da, ez? Eta, pizkat hiru ardatzauen gainean eraikitzen den proiektua edo egitasmoa da. Euskarazko teknologia berrietan zizkintza dagoen ezagutzea, hori erabiltzera animatzea, eta bide batez ere, goiz divertigarri bat edo pasa dezaten ikasiz, euskaraz. Gure hizkuntzan hori lantzea ongi da, interesgarria da. Ni pertsonalki aski ongi kontrolatzen ez, batzutan demoran izpasten dugu. 250 ikasle, Baionako ikastetxeetakoa gehienak, baina bada ere Hondarribiko ikastetxe bat lotu dena ekimenari. Euskara eleaniztasuna ez gazteria gure lehentasun izanki, biziki interesgarria ikusten ginuen olako ekimen bat mugaz gaindikoan izatea, eta iparraldeko ere ikasleek goza dezaten olako momentu bat. Euskararen bizi berritze prozesuarentzat, ikusten dugu gazte belaunaldiak geroz eta euskaldunagoak direla, hezkuntza munduak bere lana egiten du eta euskalduntzen ditu gazteak eta aurtsoak, baina gaur egun euskara jakitetik erabilerarako jauzi hori egin behar dugu, eta jauzi hori eginen dugu bakarrik gazteentzat eta helduentzat euskaraz mintzatzea erakargarria baldin bada, beraz olako ekimenek erakargarritasunean, motivazioan, plazerean eta modernitatean ere eragiten dutenez. 7 tailer praktiko, 2 hitzaldi, kontzertu bat eta egunean behin jokoaren zuzeneko partida bat, besteak beste. Pribatutasuna sarean da bata eta bestea zaintzaren ikuspegia sartuz esaren bidezko harremanetan, harremanak 3.0 dauka hitzaldi horrek, badute aukera ere bai lantegi praktikoak egiteko. Guztira 7 lantegi mota ezberdin eskaintzen dira, bata da robotika, bestea da irudien primagailuak, bestetik badago App Inventor, badela mugikorrendako aplikazioak sortzeko lanabez bat, irekia, badago Gamer Gela, dela pizkat bideojokoak euskaraz, hori game erauntzia elkarteak antolatzen du, badugu ere bai bideomapping, bideoproiekzio artistikoak egiteko, eta errealitate virtuala dela arrakasta gehien daukan lantegia une honetan, baita musika sortzeko eta editatzeko ere aplikazioak. Euskarri digitalak edo teknologi berriak ondo erabiliak oso baikorrak direla eta oso beharrezkoak, ez? Pena da, agian denbora irauten dutela beste aplikazio horiek harreman artekoak denbora gehiagi dedikatzen diotela, eta pena da, porque sormen aplikazio pila bat daude, eta horiek nolabait saiatu behar gara gu ikasten eta erakusten, irakasten eta erakusten gazteei. TikTokak eta bideoak eta lagunekin, baina ez musika hola. Ikasi dugu musika nola mixatzen zen, eta musikari buruzko informazio ezberdinak. Interesgarria zen guk entzatzea egiten kantuak eta nik ez dankien bateria nola egiten zen. Orokorrean izaten da nahiko modu pasioa, nahiko modu hartzailean. Ez hain sortzailean ez hain beste, eta gehien bat gero batzutan ezagutza falta edo kuriosidade falta, gero gauzak nola egiten diren edo nola funtzionatzen duten. Zentzu horretan, lantegi hauetan ikusten dutena da, haiek azalpen gutxi batzuekin kapazak direla gauzak egiteko, eta gainera kapazak direla euskaraz egiteko gauzak. Eta hau da pizkatu gure asmoa, jardunaldi hauekin bide hori irekitzea.
Kultura digitalak geroz eta presentzia handiagoa du gure egunerokoan, eta horren isla, gazte bakoitzak egunean mugikorraren aitzinean zenbat oren pasatzen dituen ikustea. Galdeketa eginda, gehienak egunean 4 eta 6 oren artean pasatzen dituzte, baina badira gehiago pasatzen dituztenak ere. Gauzak horrela, teknologia berrien erabilera ona sustatzeko eta hori guztia euskaraz egiteko ezinbesteko jardunaldiak dira hauek. Hizkuntza batek funtzioak bete behar ditu eta funtzio guztiak betetzen ez palin baditu azkenean umezurtz gelditzen da edo hankamotz, beraz teknologia berrien mundua euskaraz bizitza ere importanta da. Baina hizkuntzatik haratago ere iduritzen zait sarek baduela dimentsio sozial eta etiko bat. Teknologia berriak ere behar dutelako etika gehiago, behar dute libreagoak izan, kapitalismotik atera behar dute, eta sarek hori ere transmititzen die gazteai jazarpenaren inguruan, kontsumo etikoaren inguruan, euskaraz bizitzea bai teknologia berriak, baina molde iraunkorrago batean. 2017tik Euskal Herriko hainbat hiritan egiten da sare jardunaldia. Lehendabizikoz eginda urten iparraldean eta arrakasta ikusita, segida izanen duen ekimena izatea espero dute parte hartzaile guztiek. Nahi genituzke ere, gomitatu teknologia berriekin Ipar Euskal Herrian euskaraz lan egiten duten pertsonak eta egiturak. Badira asko, Estia eta Izarbelen inguruan, badira gazte batzuk ere adimen artifizialaren inguruan edo realitate virtual eta amplifikatuaren inguruan biltzen direnak. Beraz nahi genuke sarearen bitartez, justuki komunitate hori saretu eta haiek gomitatu ere Euskal Herriko lurralde desberdinetako jendeak gurutzarazteko gehiago, hola ere ikitzen baita urratxez urratxere erri bat. Debozino Eskuarra, Miraila eta Horazino Tegia alaxe deitzen da Agian Luipilietek topatu duen liburua. Chalon Champagne herrian, bigarren eskuko denda batean erosi zuen 8 euroren truke. Ofizioz liburuzaina susmoa zuen zarra izan zitekeela, baina etzakien zein hizkuntzatan zegoen idatzia. Baionan hitza ageritzela konturatu eta Euskal Herriarekin egin zuen kontaktua. Oartu gira 1680ko liburu bat zela, Arranburu aitaren debozio euskarri liburu bat, biziki arraro dena. Ezagutzen ditugu 6 munduan, denak estatu txarrean, Baionako meitatekan 2 badira, baina ez osoak, eta arena, atseman duen liburu tipi hori biziki osoa da, estatu biziki honean. Sarako eskolako kideak idatziriko obra hau arrantzaleentzat zela uste dute. Liburu hori devozioko liburu bat da, beraz otoitzaz betea, otoitzak egiteko egunerokotasunean, eta badu berezitasun bat ere, da 3. partea, marinielan otoitzak diela. Marienielek tormenta egunetan egin behar dituzten otoitzak, berezitua da hortan, beraz marinielan dako pentsatua den liburu bat da, baina aurkitu da hori itxasotik biziki urrun. Ez dakigu, sakeleko liburu bat zen, egunero ere ematen zen liburu bat, egunero otoitz egiteko, bidaiariek baliatzen zuten, horregatik denak estatu biziki txarran dira, egunero baliatuak zirenakotz, baina hau, iritsi da, kasualitatez, Frantziako beste punta hortarat, eta ez dakigu mararoski ze historio duen gibelean. Aurkituriko honetan 1680 urtea aipatzen bada ere, lehen edizioan 1625 argitaratu zuen Joanes Aranburuk. Anekdota gisa, faltsutze bat legez kanpoko kopia bat dela pentsatzen dute. Dena dela, altxortxiki bat da, baita euskarari dagokionez ere. Aranburuk bildu ditu baziren jadanik otoitz batzu, zabalduak zirenak, gura aita eta besteak beste. Itzuli ditu ere euskararat hainbat otoitz frantsesez zirenak, eta iduriz ere sortu ditu. Otoitz berri batzu rimatuak, kasik bertsutan. Euskalki aldetik lehen partean asketa aski handia bada, iparaldeko euskalki desberdinak aurkezten dira. Azken partean, berak idatzi dituen parte hortan, Lapurdi egualde kostaldeko euskalki hortan idatzia litekela iduridu. Beraz badugu lagin bat, garaiko euskararen lagin bat, garaiko kezken lagin bat, historiako parte bat. Liburuzainak Baionako mediatekari doaintza egitea erabaki du, bertan balio handiagoa izango duelakoan. Baina noiz helduko da liburuzka Euskal Herrira? Txemain dugu aukera bat ondoko hilabeteetan, etorrarazteko liburu hori unat molde seguru batean, eta hemen zaintzeko, behar den bezala, agian ere nubizatzeko, ondoko hilabete du urteetan, konparatzeko ditugun bertsio desberdinekin, eta denen esku usteko
liburutegian, sartu nahi dutenentzat, eta sarean ere ondoko hilabete du urteetan. Piso eta OPH, Donibane Garazi eta Baionako bi jablare gazte dira. Artista hauek herri urratsen eman zuten kontzertu bereziaren irudiekin bukatuko dugu gaurko saioa. Ikusentzuleak, bihar arte!